Bere biziko espioiak. Arratsaldeko 7 eta 23, Niagara urjauziak. Kaixo lagunok, zuzenean hitz egiten ari gara Niagara urjauzietatik. Oh, norbaitek urparke jostagarri arriskutsu bihurtu du herrialdeko leku ezagunenetako hau. Ze buruerok egin dezake horrelakorik. Gizakia edo makina. Arratsaldeko 2 eta 22, Beverly Hillseko merkatalgunea. Tira, Sami! Zergatik ez duzu gurekin patinatzen? Bai, ez daukazu primeran egin beharrik, saia zaitez behintzat, ederki pasako duzuta. Neskak, entzuna ipu hau. Jolas kontuetan ematen den gehiagizko denbora, adimena lantzen eman beharko litzateke. Ona beste aipu bat, pikutara! Tira, ederki, ara zer dugun hemen. Patinatzen eta arauak hausten. Arauak argi daude neskak. Ezin da patinatu hemen, ez da zaramarik bota ere. Zarama bota? Guraria egin nahi nuen eta eneukan txamponik. Ez esan ergelkeriarik. Zorionez, hiritarra eredugarri batek zuen jokabidea zohartarazi nau. Eurak dira, zaindari jauna. Nahi baduzu polizia etxean identifikatuko ditut gaizkileak. Hemen gezurti arriskutsu bakarra zure ileapaintzailea da. Hori itxurapenagarria zurea, ezin diozu ezer sinetxi. Kuskusero gezurti ezaguna da. Sinetxi da zu jauna, ondo ezagutzen ditut neska hauek. Askotan ibiltzen dira debekatutako gauzak egiten, bota hemendik. Egon. Andereño hau ekintzamon bat egiten ari da, bai horixe. Tori, 100 merkeago egingo dizute honekin. Noa, baina itzuliko naiz, laguntza bila noa. Zoragarri, eta nik ez dute zer txarrik egin. Egia da, zuk ez duzu ezer egin zera. Andereño samaspergarria. Samaspergarria! Nahikoa da, isildu orain txe! Arratsaldeon, neskak. Ez duzu lehorgailuren bat edukiko atzeko poltsikoan, ez da, Jerry? Sentitzen dut, baina ondartzarako toallak baino ez dauzkagu. Eta oroigarri gisa gorde ditzakezue egiteko amaitu ondoren. Hori egiten irakatsi behar didazu egunen batean. Horixe, biltzeko zerbait daukazunean. Orain entzun, gauza arraro arriskutsu asko ari dira gertatzen. Dirudienez munduko hainbat buruzagik jolas moduko muntaia bitxiak egin dituzte. Jolas moduko muntaia? Alemanian, kantzilerrak autobideak aldatu ditu, bihurguneak gehitu eta maldak erantziz. Autoa gidatzea jardun ikaragarri arriskutsua bihurtu da bertan. Malaisian lehen ministroak Petronas Dorreetako igogailuak birprogramatu ditu 98 solairuko erorialdia egin dezaten. Brasilgo presidenteak zubi bateko kableak mozteko agindu du berriki. Turista piloa zintzilik geratu zen kokodriloz bederiko ibai baten gainean. Euren herrietako leku ezagunak arriskuko inguru bihurtu, zergatik egiten dute hori buruzagiek? Horixe da aurkitu behar duzuena. Japoniako enperadorearen emaztea gure agente ohia da. Haren bitartez, senarraren garaino iritsiko zarete. Japonia? Sushiaren jatorrizko herrialdea? Goazen? Egon, tresnak falta dituzue. Kreditu txartel dekodifikaгаilua, arnasa bapatean izotzarazteko espraia, poltsikoko espain lapitz luzagarria, behar beste itxasteko moduko eskularruak, bateria kargatzeko txikietan txikiena eta katua. Katua? Nik nahiago ditut txakurrak. Kristal harinezko tapaki urgentziazkoaren inizialak dira. Bazterretan pixa egiten ez badu ongi. Horixe, oso barregarria. Arratsaldeko 5 eta 13, Japonia. Aizue, trenbala honek sushi jantokirik edukiko ote du. Non zaude, arrentxo? Ea noiz iristen garen enperadorearen jauregira, berriz arnaz hartu nahi nuke. Lasaitu eta saiatu ondo pasatzen, Sam? Bai, non goza dezakezu honelako bidaia leun eta erosoa. Lurrikara baten erdian! Noiztik egiten dituzte trenek buruz berako jirabirak. Ezin kara hemendik irten bazkariko sashimia bota baino lehen. Kreditu txartelde kodifikagailu honekin zabalduko dugu. Antzaten ez dauka behar beste biru? Kreditu txartelak, hauekin edo zer egin daiteke. Lortu dugu? Baietz uste dut. Ara, horra enperadorearen jauregia. Nortzuk dira
trajedunak. Zerbaitek esaten dit ez dela ongietorri batzordea. Sekulako okerri zugarria ari zarete egiten zaindari japoniar mamuok borroka arteetan ongi trebatu naiz gimnastika klaseetan. Ha! Geldi, keiko naiz, enperadorearen emaztea. Hauek nire zaindariak dira. Ai bai, ikusten? Ongi etorri batzordea zen hau azken finean. Jerrik esan dit etorriko zinetela. Zatozte. Ezer behar baduzue, Katsu jaunak gogo biziz lagunduko dizue. Sentitzen dut, baina neuk ordetzen ditut beti diseinuzko zapatak. Kaixo, andereñoak. Kaixo, emperadore jauna, jaunen jaun eta jabea, menpere zinaren menperatzailea. Agur, andereñoak, agur. Horra, hitz gutxiko gizona. Gutxiegi. Uste dut badagoela esan nahi ez digun zerbait. Tira ba, zeren zein gaude? Sustraietaraino iritsi behar dugu. Gauza harrigarriz beteriko jauregi oso bat, eta aspertoki honetan sartzen gaituzte. Enperadorea da, atera behar beste itxasteko moduko eskularruak. Eskularru hauek behar beste itxatxiko aldira. Zer ari da egiten bateria horrekin? Bere burua kargatzen ari dela ematen du. Hitzak errepikatzea, eskuetako zurruntasuna eta orain kargatzekoa. Animatroi moduko bat ematen du gizonak. Anima zer? Ara, nik sumatuta bezala, eskularruak ez ziren behar beste itxasten? Zaindariak! Aizue, ona, barrura, azkar! Zer gertatzen zen hor? Ez dakit nola esan hau, baina uste dugu animatroia jarri dutela enperadorearen ordez. Oi, ama, horrek azaltzen du azken boladakoaren jokabide bitxia. Norbaitek benetako enperadorea baitu egin du. Nire senarra aurkitu behar duzue, arriskuan egon daiteke. Altugun guztia egingo dugu gorentasuna. Enperadorea baitu zuenak seinaleren bat erabili behar du animatroia kontrolatzeko. Seinale hori aurkitu eta ari jarraitu behar diogu. Egon pixka batean, badakit. Kompaktua? Nire espioi garaietako tresna. Ez dakit zer den, baina harina ez da. Satelite bidezko antenadun kompaktua. Kompaktelitea. Oraindik ere seinale aurkitzeko gauza izango da. Eraman etxeko hegazkina. Oso azkarra da. Hurbil egon behar dugu. Gero eta maizago entzuten delako? Ezin dio delako luzaroan eutxi. Bederatziak eta 37, abandonatutako jolas parkea. Azkenean lurrean gaude behintzat. Ara, begira oinatzauei. Bai bitxia, seinalea gure azpitik datorrela dirudi. Ez ditut zaldiko maldikoak gogoko. Tira ba, zein da kanporako bidea? Hori ez behintzat. Aizue entzun gu bagindoa zen. Behar bada hitz egin eta gauzak argitu behar genituzke. Atzera, robot madarikatuak! 1, 2, 3! Mundiala da! Nazkatuta nago. Hemen ez dago enperadorerik. Arratoiak eta zikinkeria baino ez. Ara, buruzaki erretxinak ere bai? Itxita dago, sartzeko modurik egongo alda. Utzidazu niri probatzen. Ikusi duzue? Esan dizuet borroka arteetan trebatuta nagoela. Ateak zabaltzeko behintzat. Ene,
Hemen munduko buruzagi mordoa dago gero. Oh, ez, gaizkile gehiago. Lasai, espioi zintzoak araku. Beti esan nahi izan dut hori. Orduan askagaitzazue berehala doktoreak bere plana burutu eta gu betiko desagerarazi baino lehen. Sentitzen dut dereñoak, baina parkea itxita. Kaixo, sarkinok. Ongi etorri nire laborategi orain ezain sekretura. Einstein doktorea nauzue. Einstein doktorea? Bai, badaki, horrelako izena izanik, genioa izan behar nuen edo munstro baten sortzailea, ezta? Eta nik biak izatea erabaki nuen. Esan jauna, zergatik jarri dituzu robotak munduko buruzagien ordez? Zure talentu ezkutua erakusteko? Ez horixe, nik jada animatroiak egiten nituen zuen eskatila zinenean buruan ondo pasatzea baino etzen nuen garaietan ere. Orduan Sam ez da beti aspergarria izan? Sam aspergarria, Sam aspergarria, Nire animatroiak munduko onenak ziren. Gero asmakizun berri hori agertu zen, nio jokoak. Orain umeek nahiago dute pantailaren aurrean palankatxoari eragitea, benetako itxura duen piratarekin jolastea baino. Ah! Eta negoziora itzultzeko munduko buruzagiak baitu eta haien ordez makinak jartzea bururatu zaizu. Ez, mendeko hartzea erabaki duen. Munduko agintarien bertsioak egin nituen eta horiek eraikin arriskutsuak egiteko programatu. Mundua neure jolas parke berezi bihurtuko da, azkenean ezinbestean suntxitu arte. Ikusi alduzu inoiz tipo hau baino eroagorik. Ez, burutik eginda dago. Mundua menderatu nahi duten ohiko genioak baino eroago dago. Begira idazue, primeran pasatzen dut honekin. Eta ez kezkatu neskak, zuek ederki pasatuko duzue parkeko jolasik gogokoenean ibiltzen utziko dizuet eta... Tira, utzi dazue azaltzen nola dabilen hau. Ontzi moduko honek 15 bira egiten dituenean makina lehertu egingo da, bestela esan da. Estandaren ondoren, nire azukreko toiak zuek baino itxura hobea izango du. Eta ez ahaztu eskuak eta oinak beti ontzi barruan edukitzeaz. Bestela min hartuko duzu eta... Txantxazalea espada? Irteteko modua aurkituko dugu! Laster, berehala! Ez bain lapitz luzagarria, luzatuko altu. Amairu, amalau, harrapatu dut! Amabost! Eskuak eta oinak behintzat ontzi barruan eduki ditugu une oro. Nonote daude buruzagiak. Barrura denok! Kamioia berandu doa dagoeneko itzordura! Zubia zain dute! Tira, zer robot jarriko dut gidari lanetan? Ibaira botako alditu. Ez da bat ere berrizalea. Kamioi hori geldiarazi behar dugu. Baina nola? Gora, lagunok! Gero eta urrunago daude. Ez aldaukagu haiek harrapatzeko tresnaren bat inon. Tresnak? Ez dugu tresnan ardagarririk behar. Ziur zaude hau ideia ona dela? Ez! Nola ote da bilau? Honela! Lortu dugu! Ara, mil esker, espasiba! Aizu, zer dute munduko agintariek grisarekin? Zergatik ez dute zuri kolore pixka bat jartzen euren jantzitegietan? Egon lasai, zeuen herrialdetara eramango zaituztegu. Orain buruzagiak itzularazi eta animatroiak desaktibatu behar ditugu. Einstein kamioia galdu duela konturatu baino lehen. Lehen geldialdia Malaisia. Baina nola aurkituko dugu bertako animatroia? Gogoratu, Petronas dorreetako igogailuak jolasgune arriskutsu bihurtu zituela? Bertara joango gara ba. Goizeko 7:03, Malaisia. Ongi. Eta baldakigu zer egin behar den animatroi bat desaktibatzeko. Bateria kargatzeko txikietan txikien honek bizia zurrupatuko dio. Arazoa dago harengana behar beste hurbiltzen.
Orain gezurrezko lehen ministro horrenganaino hurbil naiteke. Jarriri bateria kargatzea astu zaio, teknobaldarralakoa. Ez aldauka sakelako telefonorik ala, jatekorik gabe ez dabil. Horixe? Ha? Horixe zer? Zure sakelakoa. Haren bateria erabil dezakegu, tira emaidazu. Ha? Eta deiren bat jasotzen badut zer? Hemen duzu, baina kontu zibili, agian ahalmen pixka bat gehiago izango du. Barkatu, lehen ministro jauna. Esan, soldatu. Ondo jarrita aldauzkat dominak. Atzera monstralakoa! Tendu ondotik lertu egingo data! Bat garbitu dugu, guazen orain gainerakoen bila. Goizeko 7:43, odei gainean. Orain noragoaz. Non lurreratuko gara? Ez dakit, baina uste duten sistenek behar baino lehenago lurrerarazi nahi gaituela. Buruzagiak babestu behar ditugu, pilotu automatikoa jarriko dut. Kontrol begira hauek baina! Egon lasai guztiok, egoera kontrolpean daukaguta. Kaixo, andereñoak, izugarri posten naizuek berriz ikusteaz. Mesedez, lehen ere zure robot mokokariak garaitu dituguta. Oh, bai, egia da, baina oraingoan laguntza pixka bat izango dute. Nahi baduzue, hasi denok izutzen. Txiki izazue guztia! Zergatik eskera eskutatzen oiek aldegin arte. Niri ez dit inorkilea ondatzen. Buruzagiak atera egin behar ditugu hemendik. Min egiten du, ezta? Sakabanatu! Aizue, entzun diozue nagusiari, txikina zazue. Tira, jauzgailua izango duzue behintzat? Azkar, denoko dibarrura! Guazen! Katua aske usteko ordua da. Lagundu, mesedez lagundu! Uste dut lagundu egin behar geniokeela. Egizu ba! Tira prest zaude, jauna? Zeu ere animatroia zara? Baina bera animatroia bada, norbaitek egin behar izan du, ezta? Ez bada, bere burua egin duela, eta ez dakit nola. Hau buruko mina. Benetako Einstein doktoreak sortu ninduen, haren itxuraz bera hil baino lehen. Horrela hilezkorregin nahi zuen bere... Bere erokeria? Bere burua, baina zoritxarrez neure burua suntxitzeko programatu ninduen. Informazio hau jakitera ematen baldin banuen. Tira neskak jostagarria izan da iraunduen bitartea. Ara? Enuen onelakorik espero? Begira, honek kontrolatzen ditu animatroiak. Espero dezagun hau izatea, Einstein doktorearen roboten azkena. Goazen barrura, buruzagiak etxera eraman behar dituguta. Kaixo? Baltako inoretxean? Mila esker bihotzezen arra salbatzeagatik. Bai, lan bikaina neskak. Oso gustura egin dugu. Bai, edo zer gure erakundeko espioioi bati laguntzeko. Oporrak hartu behar zenituzkete misio honen ondoren. Baina nora joan? Mundu guztian ibili gara azken 24 orduotan. Leku guztietan etxean izan ezik. Goizeko 11:17, Samen etxea. Asteburu honetan, Troi Bayu espioia. Zer duzue, alferrontziok? Goazen parkera patinatzera. Zuk parkera joan nahi duzu? Zertara eta patinatzera? Bai, ba, jolasen kontu horrek jostatzeko gogo biziarekin utzi nau. Alde hemendik, ni lurtiotanago. Baita ni ere. Ederki ba. Ez zer egin gabe etxean geratu eta jateko zerbait eskatuko dugu. Zoragarria! Bai,
Kaixo, eskaera egin nahi dut. Udaberri erroilua, karroza izkirekin eta zera, Clover eta les aspergarriak saltzan. Clover aspergarria, les aspergarria. Ezin aspergarriagoak. Clover eta les aspergarriak. Bai horixe, mega aspergarriak. Ezko antenadun kompaktu. Kompakt elitea. Oraindik ere seinale aurkitzeko gauza izango da. Eraman etxeko hegazkina. Oso azkarra da. Hurbil egon behar dugu. Gero eta maizago entzuten delako? Ezin dio dalako luzaroan eutxi. Bederatziak eta 37, abandonatutako jolas parkea. Azkenean lurrean gaude behintzat. Ara, begira oinatza hauei. Bai bitxia, seinalea gure azpitik datorrela dirudi. Ez ditut zaldiko maldikoak gogoko. Tira ba, zein da kanporako bidea? Hori ez behintzat. Aizue entzun gu bagindoa zen. Behar bada hitz egin eta gauzak argitu behar genituzke. Atzera, robot madarikatuak! 1, 2, 3. Mundiala da! Nazkatuta nago. Hemen ez dago emperadorerik. Arratoiak eta zikinkeria baino ez. Ara, buruzaki erretxinak ere bai? Baina itzuliko naiz, laguntza bilanoa. Zoragarri, eta nik ez dute zertxarrik egin. Egia da, zuk ez duzu ezer egin zera. Andereño samaspergarria. Samaspergarria! Nahikoa da, isildu oraintxe! Arratsaldeon, neskak. Ez duzu lehorgailuren bat edukiko atzeko poltsikoan, ez da, Jerry? Sentitzen dut, baina ondartzarako toallak baino ez dauzkagu. Eta oroigarri gisa gorde ditzakezue egiteko amaitu ondoren. Hori egiten irakatsi behar dirazu egunen batean. Horixe, biltzeko zerbait daukazunean. Orain entzun, gauza arraro arriskutsu asko ari dira gertatzen. Dirudienez munduko hainbat buruzagik jolas moduko muntaia bitxiak egin dituzte. Jolas moduko muntaia? Alemanian, kantzilarrak autobideak aldatu ditu, bihurguneak gehitu eta maldak erantziz. Autoa gidatzea jardun ikaragarria arriskutsua bihurtu da bertan. Malaisian lehen ministroak Petronas Dorreetako igogailuak birprogramatu ditu 98 solairuko erorialdia egin dezaten. Brasilgo presidenteak zubi bateko kableak mozteko agindu du berriki, turista piloa zintzilik geratu zen kokodriloz beteriko ibai baten gainean. Euren herrietako leku ezagunak arriskuko inguru bihurtu, zergatik egiten dute hori buruzagiek? Horixe da aurkitu behar duzuena. Japoniako enperadorearen emaztea gure agente ohia da. Haren bitartez, senarraren garaino iritsiko zarete. Japonia? Sushiaren jatorrizko herrialdea? Goazen? Egon, tresnak falta dituzue. Kreditu txartel dekodifikaгаilua, arnasa bapatean izotzarazteko espraia, poltsikoko espain lapitz luzagarria, behar beste itxasteko moduko eskularruak, bateria kargatzeko txikietan txikiena eta katua. Katua? Nik nahiago ditut txakurrak. Kristal harinezko tapaki urgentziazkoaren inizialak dira. Bazterretan pixa egiten ez badu ongi. Hori. Bere biziko espioiak. Arratsaldeko 7 eta 23, Niagara urjauziak. Kaixo lagunok, zuzenean hitz egiten ari gara Niagara urjauzietatik. Norbaitek urparke jostagarri arriskutsu bihurtu du herrialdeko leku ezagunenetako hau. Ze buruerok egin dezake horrelakorik? Gizakia edo makina. Arratsaldeko 2 eta 22, Beverly Hillseko merkatalgunea. Tira, Sami! Zergatik ez duzu gurekin patinatzen? Bai, ez daukazu primeran egin beharrik, saia zaitez behintzat, ederki pasako duzuta.
Neskak, entzuna ipu hau. Jolas kontuetan ematen den gehiagizko denbora, adimena lantzen eman beharko litzateke. Ona beste aipu bat, pikutara. Tira, ederki, ara zer dugun hemen. Patinatzen eta arabak hausten. Arabak argi daude neskak. Ezin da patinatu hemen, ez da zaramarik bota ere. Zarama bota? Guraria egin nahi nuen eta eneukan txamponik. Ez esan ergelkeriarik. Zorionez, hiritarra eredugarri batek zuen jokabidea zohartarazi nau. Eurak dira, zaindari jauna. Nahi baduzu polizia etxean identifikatuko ditut gaizkileak. Hemen gezurti arriskutsu bakarra zure ileapaintzailea da. Hori itxurapenagarria zurea, ezin diozu ezer sinetxi. Kuskusero gezurti ezaguna da. Sinetxi da zu jauna, ondo ezagutzen ditut neska hauek. Askotan ibiltzen dira debekatutako gauzak egiten, bota hemendik. Egon. Andereño hau ekintzamon bat egiten ari da, bai horixe. Tori, 100 merkeago egingo dizute honekin. Banoa, Bea, menpere zinaren menperatzailea. Agur, andereñoak, agur. Horra, hitz gutxiko gizona. Gutxiegi. Uste dut badagoela esan nahi ez digun zerbait. Tira ba, zeren zen gaude? Sustraietaraino iritsi behar dugu. Gauza harrigarriz beteriko jauregi oso bat, eta aspertoki honetan sartzen gaituzte. Enperadorea da, atera behar beste itxasteko moduko eskularruak. Eskularru hauek behar beste itxatxiko aldira. Zer ari da egiten bateria horrekin? Bere burua kargatzen ari dela ematen du. Hitzak errepikatzea, eskuetako zurruntasuna eta orain kargatzekoa. Animatroi moduko bat ematen du gizonak. Anima zer? Ara, nik sumatuta bezala, eskularruak ez ziren behar beste itxasten? zaindariak! Aizue, ona, barrura, azkar! Zer gertatzen zen hor? Ez dakit nola esan hau, baina uste dugu animatroia jarri dutela enperadorearen ordez. Oi, ama, horrek azaltzen du azken moladakoaren jokabide bitxia. Norbaitek benetako enperadorea baitu egin du. Nire senarra aurkitu behar duzue, arriskuan egon daiteke. Altugun guztia egingo dugu gorentasuna. Enperadorea baitu zuenak seinaleren bat erabili behar du animatroia kontrolatzeko. Seinale hori aurkitu eta ari jarraitu behar diogu. Egon pixka batean, badakit. Kompaktua? Nire espioi garaietako tresna. Ez dakit zer den, baina harina ez da. Satelite bide... Xe, oso barregarria. Arratsaldeko 5 eta 13, Japonia. Aizue, trenbala honek sushi jantokirik edukiko ote du. Non zaude, arraintxo? Ea noiz iristen garen enperadorearen jauregira, berriz arnaz hartu nahi nuke. Lasaitu eta saiatu ondo pasatzen, Sam? Bai, non goza dezakezu honelako bidaia leun eta erosoa. Lurrikara baten erdian? Noiztik egiten dituzte trenek buruz berako jirabirak? Ezin gara hemendik irten bazkariko sashimia bota baino lehen. Kreditu txartel dekodifikagai honekin zabalduko dugu. Antzadenez ez dauka behar beste diru? Kreditu txartelak, hauekin edo zer egin daiteke. Lortu dugu? Baietz uste dut. Ara, horra enperadorearen jauregia. Nortzuk dira trajedunak? Zerbaitek esaten dit ez dela ongi etorri batzordea. Sekulako okerri izugarria ari zarete egiten zaindari japoniar mamuok borroka arteetan ongi trebatu naiz gimnastika klaseetan. Geldi, keiko naiz, enperadorearen emaztea. Hauek nire zaindariak dira. Ai ba, ikusten? Ongi etorri batzordea zen hau azken finean. Jerrik esan dit etorriko zinetela. Zatozte. Ezer behar baduzue, katxu jaunak gogo biziz lagunduko dizue. Sentitzen dut, baina neuk ordetzen ditut beti diseinuzko zapatak. Kaixo, andereñoak. Kaixo,
enperadore jauna, jaunen jaun eta